Bueno, egunon, Lander Arbelaik naiz, Donostikoa, 27 urte ditut, eta hemen nago, azkeguneko komunikazioko kide gisa, pixkat esplikatzeko zer lan egin genuna eta nola egin genuen. Igual ezer baino lehenago igual esan, kontu guzti honekin azkenean pixkat nire izena nahastuta ibili dela, kazetari bezala indako lanagatik eta beraz, igual ezer baino lehenago esan, nik ibili nintzala azkegunean kazetari bezala lana egiten, baina kazetari bezala lana egiten ari ez nintzan denboran, edozein herritarrek bezala, ikusi nula esku bat bota nezakela azkegunean, eta nik komunikazio arloan ibiltzen naizenez lanean profesionalki, hemen bota nula eskua. Beraz, gaur hemen esango deten guztia, ez da zerikusirik kazetaritzarekin, baizik eta azkeguneko komunikazioan esku bat botatzen ibili izan persona baten ikuspuntutik hitzengo dut, bale? Ezer baino lehenago esan, igual kasua pixkat gogoratzeko azkar kontatuko dut, baina, 8 gazte Donostikoak epaitu zituen Audientzia Nazionalak eta kartzela zigorra jarri ziren, 6 urtekoa, bere garaian segiko kide izatea egotzita, ez? Gaia hori izan, hauek hilabeteak zeramatzaten planteamendu bat iten, nola egin aurre horri, eta behaiek erabaki zuten herri harresia deitzea, zutabeak etxetara, goizetan, eta bar. Gaia nahiko berria zen eta planteamendua lehendikan ere Euskal Herrian egina bazen ere Aurore Martinekin edo antzeko planteamendurik, Hego Euskal Herrian dimensio hau hartuta zekan ekintza potolo edo masibotan lehenengoa zala edo sentitzen genuen, beraz zerbait berria hasten ari zala eta bertan esango nuke jende askok ilusio handia jarri zula eta hauek Audientzia Nazionalaren epaia utzi zutenean desafio egin zitzaion estatuari eta esan zen hor publikoki egongo zala. Bale, jazta hori behin esan da, esan nahiko nuke, horren inguruan talde nahiko espontaneo bat juntatu zela, komunikazio alorrean esku bat botatzeko prest egona, beste jende bat zegoen janaria eta prestatzeko, beste jende bat zegoen programazioa lotzen eta komunikazioan jende bat juntatu ginean, hemen badaude bat edo beste ere bai anibil izana eta egon ziteken hemen ere bai. Orduan, esaten ari geha guztia hasi zanean etxeetara, 8 auziperatu hauen etxeetara zutabeak juten zirela, goizean jendea, etxetara jendea hauek jaisten zirenean hartu eta babestuta eramateko bulebarrera, egun guztian publikoki pasa, eta gero gaueko 8 berriro eramaten ziren etxetara. Guzti horrek komunikatiboki indarra handia zeukan, holako esperientziarik nik Europan edo azken aldian behintzat ez dut gogoratzen holako ezer, beraz, guzti horik bapatean gure hirian Donostin hasi izan gertatzen fenomeno bat gure ustez periodistikoki behintzat zeukana indarra handia. Zala 8 personak desafio egite ziotela estatuari eta gaina ezkutatu ordez bulebarrean publikoki hor egotea planteatzen zutena eta gaina egunero 100 personaz inguratuta zeuden, inkluso etxetatik ekartzen zituzten eta etxetara eramaten zituzten. Behin gaia horrela hasi zanean, gurpila mugitzen hasi zanean hasieran, komunikazioko alorrean hitz egin genuen, lehenengo gauza erabaki genuna edo eztabaida luze batzuk planteatu ziren, batez ere jende berri bat juntatu zalako hor komunikazioan esku bat botatzeko eta nik esango nuke horri esker ginanez jende bat ordura arte etzala ibili hain buru belarri edo sartuta alderdi politikoen komunikazioan edo jende ezberdina juntatu zen ez hor batean eta gauza berri bat abiatu zanez, komunikazioan ere gauza berri bat egitea planteatu zen eta orduan buruari bueltak ematen ibili ginen. Hasiera baten,
hasiera baten, ja ari izan jendea lehendikan ere, honen inguruan, bueno, pues gazte hasieran 8 ordez 15 ziren, 15 gazte hauen historia kontatzen, eta erabiltzen zen marka edo kontua zen Donostiko Gazte Auziperatuen izenean egiten zen guztia, ez? Eta gazte hauen aurkako epaia atera zanean ere, pues Twitterreko kontuak, Facebooka, webgunea eta bar, dena Donostiko Gazte Auziperatuen izenean zijoan. Hor, egin genunean, bueno, egun bat, epaiak hautsi eta lehenengo egunean etorri zen ertzaintza eta atxilotu zuen Ekaitz Ibero, zela persona bat egon zena 2 hilabetez ezkutatuta eta agertu zen prentsaurreko honekin batera, eta hurrengo egunean polizia etorri zen eta atxilotu zuten, lehenu ikusi da mutil bat kopetetik odoletan. Hor, egun horretan ere herriarresia deituta zego, baina nahiko despistatuta harrapatu zuen ertzaintza, kazetariak kafea hartzen zeuden aldezarrean, jendea ere lehenengo eguna zen eta oso garbi etzegon jugada eta atxilotu zuten hau, golpe asko eman zituzten, eta hor, eskerrak batek edo bestek bideoan grabatu zula gertatu zena, hor ikusi zen ze gertatu zen, ere odoleko, kopeta odoletan zeukan mutil honen argazkia asko zabaldu zen sarean, eta hori esango nuke zala lehenengo zeinua komunikazioak garrantzia daukala. Osea, behin antolatzen badezu desobedientzia zibileko ekintza bat, eta zuk bide baketsuetatik borrokatzea erabakitzen badezu, zuri ematen dizkizuten kolpeak egin dezakezun gutxiena dela dokumentatzea. Zuri ematen dizkizuten kolpeak dokumentatu eta sareratzen badituzu, jo dizkizunaren aurkako kolpe bilakatzen saiatzeko, behintzat, ez? Jende gehiago erakartzeko eta zure kausa zabaltzeko. Orduan, egun honetan, arratsaldean, hitz egiten ibili ginen, umorea, esango nuke animoa nahiko bajo zegoela egun horretan, atxilotu zutelako hau, eztabaidan ibili ziren udaletxean EAJkoekin, ez dakitze, giroa oso petralduta zegoen. Eta komunikazioan indako eztabaida horretan, erabaki izan Donostiko gazte hauen arazoa, ez zala Donostiko gazte hauen arazoa bakarrik, eta ezin zala planteatu horrela. Noizbait, Donostiko gazte hauen abezelako arazoa konpontzeko, bizta pixkat altxabar zala eta planteatu Euskal Herriko gauza bat bezala. Eta Donostin egiten zan ibilbidea ez genekin zen izango zen, baina egiten zala, urrengoa hasten zana hortikan hasi bar zala, eta ez zerotikan berriz. Eta ari ginala etengabe bide bat egin, eta urrengoa zerotikan hasten zala, ez? Horrengatikan erabaki izan Facebookeko kontu berriak egitea, Twitterreko kontu berriak egitea, webgune berria egitea, YouTubeko kontu berriak, eta orduan Donostiko Gazte Auziperatuen izenean lana egiteari utzi, eta azkegunea den izenean hasi ginen lana egiten. Arratsalde baten egin zan logoa eta egin beharreko guztia. Beraz, marka helburua izan zen sortzea zerbait nun gero urrengoei pasako zitzaien. Eta gero azkenean ondarrun eta hori gertatu da, ez? Donostin sortu ziren webgunea, Twitterra, Facebooka eta bar, eta behin ikusita urrengoek planteamendu berdina mantentzen dutela, pasaitzak eta dena delakoa pasatzen zaizkie, emate zaizkie irizpideak nola egin diren lana, nola planteatu diren gauza, nola egin diren gauzak, eta urrengoak, ja, behin pasaitzak eta bar bere esku eukita, urrengoak jarraitzen du. Eta horrek urrengoari pasatzen dio, eta pixkanaka bola hunditzen doa, eta etengabe zerotik hasi ordez, bakoitzak aurrekoak utzi dion puntutik jarraitzen du. Eta bakoitzak aurrekoen akatsetatik ikasiz, hobetzen doa. Ze esan, igual, pixkat azalduko dut zer dan egin genuna komunikatiboki, nola egin genuen, hor lehenengo egun honetan goratzen naiz hitz egin genunean egin genuen analisi bat nahiko zorrotza edo asmatu genula uste zala bulebarrean gertatzen ari zana, zutabeekin eta gertatzen ari zana, Donostin jendea herritarren 85% ez zala ez da enteratzen ari ze gertatzen ari zan. Eta lehenengo hau konpondu behar baldin bazan, gu komunikatiboki behar genuen lana zala jendea enteratzea, zeren Donostiko gazte hauen kasuak bazekan nahiko indarra jendeak buruei bi buelta emateko. Eta orduan lehenengo gauza egin genuna izan zen esplikatu kasua, zer dan gertatzen dena, labur. 2 parrafotan esplikatu zer gertatzen da, segikoak izategatik kartzelara eraman nahi dituzte, 6 urteko kartzela zigorra,
gainera esan genuen atxiloketekin gertatzen ari dena askotan dela zenbaki huts bihurtzen direla, eta orduan egingo genuela bakoitza nor zan zehatz mehatz esplikatu. Bakoitza zenbat urte ditu, ze ikasi du, zertan dabil. Hola bakoitzarekin, pum. Eta gero amaieran egiten zen irakurketa. Hori itea desente kosta zitzaigun, ere hasieran dudak beti daude dudak, ez esango dute behaiek, eta ez dute esango behaiek, eta betikoak dira. Azkenean egun batzuk pasata gero, lortu genuen egitea manifestua, guztia aurrera zijoan, eta behin ja manifestua eginda nik uste dutela hori dela horrelako gauzat planteatzen danean egin behar den lehenengo gauza, dala edabide handiak eta denok ezagutzen ditugun interesak dazkaten edabideek zuri buruz hitz egin aurretik zuk jendarteari esplikatu zer dan gertatzen dana. Batez ere, inongo iritzirik ez dakan jendeak, zure esplikazioa behintzat irakur dezan. Zeren zu, ez badezu zure esplikazioa ematen, eta lehenago dator diario basko bat, jende pila batek ja ikuspuntu hori daka. Horrengatik enpresa gehiena zekan manifestu hori idazteak. Behin manifestua, logo berria eta bar egiten hasi ginean, ja hasten da gurpila martxan, ja geroz eta indar gehiago dauka, geroz eta egun gehiago daramatzate hauek, desafioa geroz eta handiagoa da, eta behin guk egiten genuen planteamendua zen komunikazioa arma potentegia dela dokumentaziora mugatzeko. Osea, talde bateko komunikazio taldeak dakala indarra eragiteko iritzi publikoan, eta ez dula bakarrik mugatu behar antolatzen diran hitzaldiak grabatzeaz eta sareratzeaz. Baizik eta zuk planteatu dezakezula estrategia bat, mediotara deitzen, zure iritzia jendeari eralazten saiatzen, argumentuak ematen jendeari zergatik defenditu behar duen zure kausa, hori dena egiten. Beraz hor, ja indar asko jarri zan, ja egunetik egunera azeleratzen zijoan, eta defensiban egotetikan momentu baten ja erasora edo pasatzea erabaki izan. Zeren baita ere, ahaztu zait lehenu esatea, iritsi ginen ondorioa zen noizbait atxiloketak geldituko badira, eta hori dala helburua ez zela Donostiko hauek ez atxilotzea, baiziketan lan egitea atxiloketak zailtzeko noizbait atxiloketak gelditu zitezen. Hori lortzeko aukera bakarra da atxiloketak agintzen ditunak faktura ordaintzea, faktura handi bat, non berak ja erabakitzen duen, bale, ez ditut atxilokuko. Beraz, hori lortzeko lehen harri bat jartzen saiatu zen azkegunea orokorrean eta komunikazio lantaldea. Orduan, behin jadakazunean testu hori, gure transmedian gaudenez, nik esan nahiko nuke, igual azkegunean eta genbiltzanean nik ez nula inoiz entzun transmedia hitza, eta guk lana egin genula intuizioz. Izan zala guk eskura dazkagun tresna guztiak, nola erabiltzen ditugu norabide berdinean lana egiteko. Eta norabidea da transmititzea, ilusioa eta planteamendu positiboak egitea etengabe eta etengabe azten juteko mugimendu bat nola egiten dugu, ez? Behin, egin genunean manifestua, ja orduan, ja azten gera sareak eta barra astintzen, nik uste dut ere, azkegunean zerbaitek pixkat ezberdin du baldin mazun izan zala asmatu genula sarean zegoen jende horrenkin konektatzen eta ez zala nahita nahiezkoa azkegunean fizikoki bertan egotea, baizik eta sarean zegoen jendea ere sentitzen zala borroka berdinaren parte, ez? Eta orduan, dagoenak azkeguneko kontuen atzean, asmatu behar zula, nola jende hori laguntzeko prest egona nola jarri lanean. Eta orduan lan zehatzak bidaltzen genituen, manifesto itzuli behar da gaztelenara, nork egingo du? Eta jendea eskaintzen zen, bale, zuek, frantsesera, jendea eskaintzen zen, zuek, inglesera, pum. Orduan, lan zehatzak bidali eta arratsalde baten, ja, idatzi genuen manifestu hori esku horritan banatzen zana zutabeetan, ja, dakagu webgunean hizkuntza ezberdinetan, eta aldi berean ja pasa direnez hainbat egun, dakagu bideo bat ere, pixkat ja gaia aurkezten duna. Hor ja, defensiban egotetik erasora pasatzen da, eta komunikazioan zegoen jendea jazten da medioak ikusiz, medio handiak, oraindik ez dizutela kaso egin eta bereien helburua zala isilaraztea, gertuko medioak edo zure historia kontatzeko prest dauden medioekin harremanetan jarri eta horiek ja kontatzea. Eta
aurrera segitu aurretik, bideo honek arrakasta handia aukizun eta bideo bakarrik jarriko dut. Uste bideo honek oso ondo biltzen dula zer gertatu zen azkegunean eta nola erabaki izan gauzak ezberdin egitea eta aztu zait esatea baita komunikazioan eta bar egin genunean gogoeta gauzak ezberdin inbar genitula nola ekidin periodikoko argazkian ateatzen zanean periodikoko argazkia ikusten zunak etzezala esan son los de siempre, haciendo lo de siempre. Orduan, batzuk asmatu zuten oso ondo gerora simbolo bilakatu den kamiseta naranjen kontua, globo naranjena, pankartak eta bar komunikazio lantaldeak bideratzen zituen eta jendea zegoen egiteko prest, eta dena positiboan planteatzen zen, eta uste egin ordez egunero bideo bat, ja pasazianean pila bat egun eta manifestazioa intzanean, bideo hau egin zen, hemen goian ikus daiteke jendeari eskatu zitzaioan bideoa itzultzeko laguntza, eta dago euskeraz, inglesez, gaztelaniaz, katalanez, frantsesez, italianoz, portugesez, aragonesez eta alemanez. Horrek erakusten du, sarean lana zehatz ematen badezu, jendea prest dagoela laguntzeko, kausarekin bat egiten badu, eta behin lortzen badezu bideo bat hainbeste hizkuntzatan, ja zabaldu dezakezula mundura zure mezua. Eta orduan, bideo ikusiko dugu. Lehenik eta behin, uradetik esatea, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko arratsalde bertan urbiltzeagatik, eskerrik asko goizetan, hauetan, arezietan parte hartzen duzuen guztioi, eskerrik asko astegunean, orduak eta orduak pasatzen dituzuen familia, bikote, lagun, militante guztioi, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko aportazio desberdin egiten ari ziren eragile eragiko partido guztioi. Eskerrik asko guretzako gaurkazuen. Amorri betez eta biotez gure besarkari beroenak, ekaitz beroentzat, gure laguna bai da, eta bortizkeroa zuten zenfaioek, guk nahiz eta saiatu ez ematen. Haupa gaitz! Guretzako, zuek zerate eredua, zuek zerate osatzen ari den, gaurkoan osatzen ari den herri babesa, herri arresia, duintasunez jokatzen ari zaretenak zuek zerate, eskerrik asko guztioi eredua zuena da eta herria gurea. Haupa zuek! Bere esku armada guztiekin, guk gara munduan meditiko, guk gozatiko herriarekin batera mantenduko gara da. Gozatuko zaila guaren baten, ez dela bako guztiko ematen, zuekin, zuetatik, zuei eskerrik asko, gero zela zaila! Bueno, pixkat bideo honek islatzen du transmititu nahi izan irudia, ez? Zeo zer positiboa, aldi berean nahiko desafiantea, baina
positiboa eta justoa. Ere bai, ahaztu zait hasieran esatea, hitz egiten genunean gauza ezberdin bat imar genula, kamiseta naranjak, logo naranjak, esaten genuen, manifestazioa deituta dago 2 egun barrurako, eta ezin dena gertatu da, betiko leloak, lelo negatiboak, jendearen aurkako irainak ateatzea manifestazioan, eta nahiko gauza graziosoa izan zen, manifestaziorako leloak asmatzen ibili ginela, igual askegunea aurrera edo hitz berriak manifestazioan 2 egun barru zegoenak, etengabe manifestazioan aurretikan kantikoak hasten ziren eta etzan uzten isiltasunik atzean badezpada hasten baldin bazan jendea urtetako inertziez ertzainen aurkako garrasieka edo eta orduan etengabe aurretikan hasten ziren kantikoak dena positiboki planteatzen. Ahaztu zait esatea baita komunikazio lantalde bat hor juntatzen zala egunero, baina etengabe sarean eskatzen zala laguntza, jendeak nahi baldin bazuen egin itzulpenak edo kartelgintza edo bideoak edo dena helakoa, eta bideo hau egin zuen persona, etzan komunikazio lantaldean egunero egoten zen persona bat, baizik eta bazegon jende bat egunero ibili zana bideoa grabatzen eta persona ezagunak preste duenak esku bat botatzeko kausaren alde bideo bat inez, eta horri disko gogorra ematen zaio, eta persona horrek bideo bat iten du, eta horrek bere ekarpena egin du. Osea, dala gauza bat nahiko abstraktoa, jendea momentu puntualetan laguntzeko prest dagoena gauza zehatzak iten, ez? Eta zelan eskantzen zenuten hori? Zer, laguntza? Bai. Sarean? Sare bidez, baina? Sare sozialetan eta eskatzen genuen laguntza, baina aparte kontakto... Posta eta gero pribatuetan. Bai, eta kontakto personaletan ere bai, geroz eta jende gehiago juntatzen ginenez, igual norkein dezake bideo bat edo ez dakit zein oso ona da bideoak iten. Berarekin hitzein, telefonoz deitu eta ematen baizugu disko gorra ite duzu bideo bat? Bai, bale, tori, pum. Eta hola iten genitun. Eta aldi berean subtitulatzeko .sub izeneko plataforma batzuk daude, horrea bideoa igotzen duzu, .sub.com da, apuntatu nahi badezute. Esaten genuna zen, garrantzitsua zela, guk nahi genuna zen faktura pasarazi atxiloketa egin duzunari. Eta hortarako beharrezkoa zela jendea enteratzea ze gertatzen ari zen. Hori, aldi berean, hasten da azken 3 egunetan, ere bai esan behar da, hasi ginean guk erasora jo genunean, igual kasualidade totala da, baina gu hasi ginean mediotara deitzen, eguerdi horretan jatera zala inminentea zala atxiloketa. Osea, hasi ginean edabidetara eta deitzen eta Twitterretik gu erasora jotzen, hasi zan, hau amaiera da, eta orduan gurpil zoroa erabat azeleratu zen, eta erabak izan 24 orduz askegunean egotea, zeren etxeetara sartziteken ertzaintza agindua zekalako, eta orduan izan zen 24 ordu hor, jendea etengabe deitu, lehenengo gauean 200 persona, urrengo egunean 200, urrengoan 2000, eta komunikazio lantaldearen lana zen, etengabe sortzen ari zen mezua, gu ez ginean bidaltzailea eta beste jende bat hartzailea. Guk egiten genuna zen, behintzat informazioa helarazi eta gero kanpoan dagoen jendeak zabaltzen zuen atope, eta igual laguntza eskatzen genuen bertsiotuko dituzue txioak edo itzuli edo jende ezagunari bidaliko diozuet eta jendea etxean zegonak hartzen zuen eta igual ezagunen Twitterretara bialtzen zuten hau ez zaizu salagarria iruditzen eta turrurru pila bat edo jendeak hasten zituen etiketa ezberdinak, EAJ ez bidali ertzaintza, jendeak ikaragarrizko jartzuna abiatu zuen, nun inkluso telebistan Inigo Urkullu lehendakari jauna elkarrizketatu behar zuten, eta hainbesteko jartzuna sortu zen, inkluso gure prentsaurreko batetikan lehendakaria bera sentitu zen interpelatu zuten, eta eman behar izan zuen erantzuna. Ikaragarrizko mugimendua sortzen ari zen, eta etengabe geroz eta jende gehiago zegoen hor, geroz eta gu benetan uste dut nahiko talibanak izan ginala gure artean positiboki planteatu, ez inorren aurka komezuak bidali, etengabe positibo hori, eta uste hori izan zela klabetako bat arrakastarako. Komunikazio lantaldean?
Pues esaten zenbat izango ginean. Lehenengo egunean igual 5, gero 8, gero ere bai jende bat zegoen, bazenekina, dena amaitzen zanean, rekopilazio bat ingo zuna edo hau egiten, beste persona bat edo itzulpenak egiten zituna sarean, igual hizkuntza bakoitzeko beste 2 persona, Twitterra eramaten jende ezberdina ibiltzen. Hor, egunero goizetan egiten zen asanblada txiki bat, esnatzen ginean, egingo dugu gaur, egin behar da mediotara deitu, egin behar da Twitterrez kontatu programa, egin behar da argazkiak atea eta Flickrrea igo, bideoan grabatu ez dakit ze. Hor geundenon artean moldatzen ginean eta ja iritsi izan momentu bat nun ja komunikatiboki egin genezakena, oraindik ikusten genuen terreno handia egiteko eta ez ginela iristen eta ja mikrofonotikan deitzen zen eta esaten zen, momentu polita izan zen, behar ditugu ordenagailuak eta telefono mobilak eta nor dazka, eta ja, zeuden pilat ikasle, gero ikusi beharko dira, ze notak atea zituzten, ebaluazioetan ikasleek, baina bapatean 5 minututan ekarri zituzten 4 portatil eta bolsa baten dena mobilak bete genitun, jendea prest egona bere mobila emateko. Zan ikaragarrizko elkartasun uoldea eta behin jarri genitunean portatilak, igual aurreko gauean etorri zanean ertzaintza, eta eski oso azkar kontatzen nahi naiz, etorri zanean ertzaintza eta bideoa grabatu zanean lehenengo aldiz herriarresia eta behin hori ja zabaltzen genunean horrek urrengo gunean jende gehiago erakartzen zuen eta zan egitan gertatzen zan gauza bakoitzak oraindikan jende gehiago erakartzeko planteamendua egiten genuen. Eta igual gogoratzen dut baita, gutxi gora bera zure galdera erantzuteko 10 bat edo izango ginen, baina ikaragarrizko kolaborazio sare voluntarioa zegoen. Kartelak iten zituen jendea edo tuitak itzultzen edo baina bertan 10 bat edo gongo ginean. Eta hori jende bat zegoela baita batzuk hortarako etengabe eta beste batzuk beste gauza batzuk ere egiten. Eta nik uste baita pixkat islatzen dula espiritua, igual mikrofonotikan esan, nor daki frantsesez. Eta igual 3 persona etortzen zian eta esate zitzaien, itzuli behar da, hau. Venga, itzultzen zute, bai, itzultzen jartzen zian, igual itzultzen zuten aurrekoan gertatu zana, eta ja, igual momentu baten esate zitzaien. Moldatzen zeate itzaiteko? Bai, bale, tori, Lemondea deitu behar da. Eta Lemondea, bai, Lemondea deitu behar da. Eta deitzen zan, eta imaginatu behar zute, herritar xeak deitzen Le Monde, The Guardian, El País, El Mundo, edo inungo lotxari gabe, jendea deitzen, eta nik uste hori izan zela gure gajotako bat, zegoela notizi oso potolo bat gertatzen ari zana, eta medio espainolek isilarazi nahi izan zuten, eta planteamentua egin zen kanpotikan erasatuko genula, eta lehenengo egunetikan ja Kataluniako mediotara deitzen hasi ginen, eta ja nola geneukan bideo hau katalanezko azpitituluekin, gehi manifestua katalanez ere bagenekan, ja oso bandejan jartzi jozu medio bati nahi badu argitaratu. Eta orduan, ja, Bila Web, Direkta, Ara eta hauek ja hasizian ateratzen, aldi berean horrek ja sortzen du Twitterren katalan elkartasun ikaragarri bat, katalanak pila bat dira, horrek Espainiako jende pila bat kontura arazten du, aldi berean igual diagonalekin hitz egin duzu, El Paisek atera du zerbait zure aurka, baina ja ari murua puskatzen. Eta aldi berean, ETBek eta etzun ateatzen, baina hemengo jendea ja konturatzen zan, gertatzen ari zan guztiaz, eta ja kanpora hasten ginen ateatzen, eta ja menekarri eta argazkia, ja, inkluso bigarren egunean ja mediotara deitu gabe, beraiek egiten zuten jarraipena, eta hau da, La Directako pantailazoan eugan bakarrik, baina pila bat mediok atera zuten, eta hau da ja, un muro humano evita 2 veces la detención de 8 jóvenes, osea, ja medioak hasten dira zu jarraitzen, zu jazeralako informazio iturri bat zure Twitterrarekin, Facebookakin eta webguneakin. Eta hizkuntzak zainduz gero, lortu dezakezulako kanporateatzea. Eta, ja amaitzen juteko, esan sare sozialetan eta estrategia oso zehatza zegoela pentsatuta, etiketak eta bar pentsatuta zeuden, Euskal Herrian denbora asko zan ez genula lortzen Espainiar mailako trending topikak izatea eta hitzak oso ondo pentsatuta zeuden, Bask 8 jarri genuen lehen aldiz eta esaten genuen lehenengo aldiz jotzen dunean sirenak ordun iragarriko dugu eta jendea ez dadila orduan eta ere Twitterretik esaten genuen, etiketa berri bat proposatuko dugu, baina proposatzen dugunean, ez da algoritmoek eta ulertu ezaten zerbait gertatzen hasi dela. Eta Bask 8 eta hurrengo egunean Resist 8 eta gerora ondarrun Resist urtza eta horiek lortu dira Espainia mailako
trending topic izatea eta beraz jende pila bat enteratzea. Aldi berean, pues bueno, ja transmedian ari ganez, askegunearen ondoan zegoen pankarta bat, ja simbolo bat bihurtu zana, auziperatuen alde baldin bazaude jo bozina. Eta ja, horrek ja eragin zuen, egun guztitan zehar, denbora guztian, kotxeak zebiltzan, bozina jota jo etengabe, eta berdin sirenarekin, nik uste dut, hau ja da txaskarrillo bat hau ezan lortu, baina nik uste dut laizter lortuko dela. Helburua gero Ondarrun, Turrune egon zan, Turrune herri osoan entzuten zan, eta asmo bat egon zan, ez dakit uste ez genula lortu, baina jende bat zegoen Turrune hori sarera eraman naizuna. Eta hurrengotarako, ja helburua da, askegunearen edo herri-harresiaren webgunea irikita baldin badokazu, eta nahi baldin badezu eta lotara baldin badezuaz, eta nahi badezu enteratu, noiz datorren ertzaintza edo polizia, Turrune egitazko jotzen danean, zure ordenagailuan hasiko dala kriston sirena. Eta orduan ja lortzen duzu, etxean daudenak, ere sirenakin esnatzea golpez, bertan daudenak. Eta orduan, ja, Bai, jende asko ibili da engantzatuta Twitterrea eta nik uste lortu genula, ordura arte zenbait tresna, Twitter, Facebook eta bar, nahiko friki fama zeukatenak hoiekiko beste ikuspuntu bat zabaltzea dela, estrategikoki erabiliz gero tresna oso potenteak direla. Batez ere zuk mezu bat baldin badakazu zabaldu nahi dezuna. Eta mezu bat zabaltzeko, ondo sartzen da Twitterren jendia aukera eskaintzea da, bai gaurrezko zabaltzeko, baina pertsonalki zerbait egiten nahi zela bezala sentitzeko ere guai zeuden. Nire olanian, nire horretxian da zango dago eta esate bali mazun aukera eskaintzea bali mazun mesedez ikusi Televisión Española Antena 3 hori da. Notizik eta kontaura da, bale, zeozein dezak. Hori da. Pero resist zortziaren txorra ez dela, igual gertatzeko jendea, eta tuteatzen ari zena eta enteratzen resist zortzi jarri hortara, kutxetik bai. Bale, baituko diet genen, resist zortzi. Horako dezake. Bai, helburua zan, bertan zegon guztia, oinarritzen zanez, auzolanean eta elkartasun hortan eta konpromiso hortan, asmatu barzala bertan etzegona edo parte sentitu nahi zuen guzti hori sentitzea parte zala. Eta orduan, holako gauzak egitezien. Mesedez behar dugu ikustea la sexta ezakize bakizar eta jendea apuntatzen zan. Eta zan etengabe, oso satisfaktorioa da zu ari zenean mezuak bialtzen ikustea. Eta bai, ez nik ETV eta ezakizer, edo aldi berean egon zan, azken etorri zian goizeko 6-tan, ez? Ostiral batez. Aurreko eguneko arratsaldean zabaldu zen ikaragarrizko zurrura ere esan behar da, sare sozialak eta kontrolatzea oso polita dela, baina aldi berean histeria kolektibo bat sortu zala bulebarrean ikaragarria. Ze aurreko gauean kasi loin gabe zegoen jendea, 12 eta 4 etorri zalako ertzaintza horrek dakarren tensio guztiakin, eta gero hurrengo egunean esnatu, eta ja, esan badute teleberrian, badatozela arratsaldean, eta ezakize, ja, montatu zen hor herri-harresia, jendean egarrez, agurtzen eta ezakizer, eta hor montatu zen kristo bat dela etxe. Eta hor Twitterren eta komunikazio lantaldeak hori autokritikarako gero atera zen, alarma sortu genula. Jendeak esaten zula ikusi dituzte 40 furgoneta etortzen, baina inork ez zituen ikusi. Eta hori askeguneak bidaltzen zula, eta orduan histeria sortzen genula. Baina aldi berean ere, horrekin lortzen genuen, gero momentu baten esatea. Jazta, deialdi nazionala, honera etorri gauean datoz eta ez dakiz zer, eta hori bidaltzen, ja hain altu zegoen tentsioa aurreko arratsaldean, hori bidali eta nigoratzen naizela ikusten mezuak, bidali eta minutu batera, ja batean hasten zela jendea. Horereta furgoneta, bagoaz, Bilbotik 2 kotxe, Zarautzetik bagoaz, eutxi, Gasteiz, Iruña, no seke, batean ja, sare sozialen bidez, eta hor, Twitterreko arduradunak denak retuiteatzen zituen, eta orduan jendeak ikusten zuen, ostia, jendea badoa, eta azkenean, egotetikan 600 persona, ordu gutxitan 2000 persona egotea iritsi zan azken gauean, eta orduan, ja hori da komunikazioaren potentziala, ez? Dakazula aukera bat? Bidaltasuna ez dela ematen bakarrik zarea, bidaltasun fisiko bat. Bai, helburua zala ilusioa transmititzea eta ilusio transmititzea lortzen bat zenuen azkenean helburua zala Donostira jendea tortzea hor harresian jartzeko. Zeren oso polita da sarea tope. Bai, baina
Bai, baina bueno, esan etena da jende batek ezin zuen eta horrek sarean egiten du, baina alduna sentitzea, ostra, junin behar naiz. Eta jendeak gero kriston multak eta iritsi zaizkio, ba igual Zarautzetik Donostira juteagatik, toda leche eta arrak eta enplan ja jun behar naiz, eta holako historiak badaude asko. Eta bueno, ya está, ja etxo emaituko dut zen, ustez luzatzen nahi naizela. Eta bueno, komunikazioa egiten genula kanpora begira eta barrura begira ere bai, osea, bertan zegoen jende guzti horri ilusioa eta bat transmititzeko polita izan zela, ere bai momentu batzutan ja sarea eta egoera fisikoa uztartzen saiatzen ginala, pues adibidez gau baten proiektorean jarriz eta proiektorean Twitterren zebiltzan mezuak hor zegoen jendeari erakutsiz, eta horrekin saiatzen ginala bi planoak elkarlotzen. Eta pues ja dena amaitu zanean, gerora azkeguneko komunikazio lantaldean egin zan lan horri esker, pues adibidez nire bideoa ertzainak jotzen hauena, pues hori komunikazio lantaldeko jendeari esker zabaldu da, pues balkoietan jendea zegoen grabatzen, argazkiak ateatzen jendea zegoen. Jende guzti horri esker lortu da faktura ordainaraztea atxiloketa egin duzunari, eta pues, amaieran atxilotu zituztenean 8 gazte hauek drama bat izan ordez jendea karraxik hasten zen gaur guk irabazi dugu. Eta hori nik uste izan zela egun pila batetako gogoratzen badizute hasieran esaten genula helburua zela Donostik 85% etzekila gertatzen ari zen amaierarako jende guztizekin eta gainera barneratzen zuen hor gertatu zana garaipen bat zela. Eta hori da hurrengorako bola handitzea ekartzen duna. Eta hoxe, eta ja amaitzeko, pues esan nik ateatzen duten ondorioa dela eskura dauden tresna guztik erabili behar direla, baina buruakin erabili behar direla, munduan mezu bat zabaltzeko gai zehala, ondo erabiliz gero, hizkuntzak erabili behar direla, beti Euskal Herrian askotan euskerakin mugatzen geha, euskera gaztelera, ondo dago hizkuntza ikuspegi aukitzea, baina mezu bat zabaldu behar bada, inglesez dakin jendea topatu behar da, frantsesez dakina edo laguntza eskatu behar da, ez da beldurrik eduki behar laguntzeko. Egiten baditugu bideoak, sarean jartzea dotzu bezalako lekutan eta jendeari eskatzea itzulpena, txio bat bidaltzea bakarrik kostatzen dela eta jendea prest dagoela laguntzeko, ahoz, sarea, dena erabili behar dela, inkluso WhatsApp abira jendeak ze bialtzen zituen. Hau zen, WhatsAppetikan herri harresiaz erabiltzen zian mezu guztiak, altzan guztia buruak imaginazio erabili eta positiboan planteatuz. Eta justo, ja amaitzeko, atzo honea etorri aurretikan Googleen biratu nuen askegunea separatua eta komilekin, separatua komilekin eta junto, eta guztira 589.000 referentzia daude. Eta hori, hasieran Donostiko auziperatuen izenean ari ginean, gero, erabaki genunean askegunea izena jartzea eta marka hori lantzea, ja begira, lortu da, Europan pila bat zabaldu da, eta hainbat mediotan zabaldu da. Eta gerora, Ondarruko atera zanean, Ondarrukoei eta bar klabeak eman zaizkie, orain Iruñakoak eta Donostikoak ez dakago zer ikusirik, ezer ikustekorik esan nahi dut, horrez gaude gu mezuak bidaltzen, Iruñako jendeari da bere gain hartu duna komunikazio lana, irizpideak eta bar, edo galderak eta beti badaude eta horrez dago arazorik, baina garrantzitsua niri iruditzen zait lan egiteko modu berri bat eta planteamendu berri bat asmatzea tokatu zitzaigula edo asmatu nahi izan genula, uste nahiko ondo uztartu zala jendearen gogoarekin, gauzak positiboan planteatzea denoi gustatzen zaigu eta hori hortan asmatu zala. Eta hori, herriz herri, oain jutea, kausak datozen neurrian jende berria entrenatzen jutea komunikazio gauzetan, inoiz Twitterra erabili etzun jendea, 3 egunera ja Twitterra engantxatua egotea, eta holako gauzak provokatzeak, azkenean aurrera begira ondorioak eukiko ditula. Eta, listo, gehiago ez dakat, esateko.